Gogoan dut, udaltopeko lehenengo urteko hitzaldi hura, eta ez daukat inola ere ahaztua, bai. Gazi gozozko sentsazioa ditudala nire baitan. Nik orain dela 10 bat urte eman nuen hitzaldi hartan, nolabaiteko gogoeta bat egin nuen, eta izan zen, azter dezagun, mintza jardunaren aldakortasun iturriak zein diren, eta aldakortasun iturri horietan espazio soziofuntzional batek eta besteek zer leku duen ikusten. Eta horrekin batera, eta handik aurrera saiatu izan naiz, beharrezkoa ikusi dudalako eguneroko mintza jardun arruntaren zentraltasuna azpimarratzen. Guretzat, sukalde txokokeria, taberna zulokeria zen ura, ez da inolako keria. Zentrala da. Ikusita, euskaltzale jendeak, hizkuntza soziologian aditu direnek, hizkuntza plangintzan alorreko hainbat teknikok, ez duela eguneroko mintza jardun arruntaren zentraltasun hori benetan hala zentrala denik ikusten, sentitzen, esaten. Hoientzat, eguneroko mintza jardun arrunta azpimarratzea atzera pausoa da. Beraz, alde horretatik, nik daukadan sentsazioa ez da gozoa. Beste aldetik, uste dut, 10 urteotan badagoela gozotasunik, badagoela aurrera pausorik, ikuspegi global integratuago hori eskuratzeko saioan. Orain, lehen baino garrantzia handiagoa dute astialdiak, lagunarteko hizkerak, eta hori danak 10 urteotan indartu egin dira, eta hori niretzat funtsezko aurrera pausoa da. Gogoan dut, nik hitzaldi hura eman da hurrengo urtean, gai hauetan puntako aditu den Iñaki Arrutik hitzaldi bat eman zuela, eta zer egin dezaket nire udalean, nerabeek aisian eta lagun artean euskara gehiago erabiltzeko. Galdera etzan zer egin dezaket nik nire udalean, bertako hirigintza bulegoan arkitektoen planoak euskaraz edo elebietan egon daitezen. Foko nagusia nerabeen aisialdian eta lagunarteko jardunean jartzen zuen. Hor aurrera egin dugu. Gogo eta lana funtsezkoa dugu. Gure hitz magikoa badakizu zain dan. Egin! Eta eitia beharrezkoa dugu. Baina ez da nahikoa. Burua astindu ere egin behar da. Eta udaltopek euskalgintzan ari den mundu ez hain txiki horrentzat burua astintzeko aukera eskaintzen du, eta hori oso ona da nire ustez. Baina hor oraindik gauzak ez daude egite alorrean bezain umotuak, zorituak, landuak eta garatuak. Ez daude. Horretarako beharrezkoa dira udaltop eta horren antzeko ekimenak, baina horiek guztiak bilduko dituen eta horiek baino pauso bat aurrego joango den, ahuldutako hizkuntzak indarberritzeko planteamendu teorikoen gaineko gogoeta etxea behar dugu.